Kaixo, gaur Pozuelo Muñoz eta lankideek 2025an argitaratutako artikulu bat laburbilduko dut. Lan honek energia eguzkiaren irakaskuntza aztertzen du bigarren hezkuntzan. Ikaskuntza aktiboan oinarritutako metodologia baten bidez, zehazki inquiry-based learning eta arazoen oinarritutako ikaskuntza erabiliz. Egileen abiapuntua da gaur egun energia berriztagarriak funtsezko gaia direla, baina ikasleek zailtasunak ditu ez dela energia kontzeptua modu sakonean ulertzeko eta zientziaren pentsamendua aplikatzeko. Horregatik, proiektu esperimental bat proposatzen dute. Jardueran, ikasleek taldetan lan egiten dute eta galdera zientifikoak planteatzen dituzte panel eguzkien efizientziari buruz. Ondoren, esperimentu sinpleak diseinatzen dituzte, datuak bildu eta aztertu egiten dituzte, eta azkenik ondorioak aurkezten dituzte. Hau da, ikasleak ez dira edukia jasotzen duten subjektu pasiboak, baizik eta ikerketa prozesuan parte hartzen duten agente aktiboak. Emaitzen arabera, ikasleek hobekuntza nabarmenak erakutsi zuten galdera ikergarriak formulatzeko, datuak interpretatzeko eta pentsamendu kritikoa garatzeko. Gainera, motivazio eta lankidetza ere indartu ziren. Beraz, metodologia honek gaitasun zientifikoak modu eraginkorrean sustatzen dituela ondorioztatzen dute egileek. Eztabaida kritikoan proposamena oso ondo lortzen da kultura zientifikoaren kurrikulumarekin. Izan ere, ez du soilik edukia lantzen, baizik eta pentsamendu kritikoa, autonomia eta lankidetza garatzen ditu. Hala ere, baditu zeinbat muga, baliabide materialak behar dira, eta ikasleek denbora eta prestakuntza espezifikoa izan behar dute. Azkenik, proposamena hobetu daiteke genero ikuspegia eta STEM kompetentziak integratuz. Adibidez, ikasleek energia eguzkiaren garapenean parte hartu duten emakume zientzialarien ekarpenak iker ditzakete, haien aitortza historikoa aztertuz eta genero arrakalaren inguruko hausnarketa eginez. Era berean, STEM ikuspegitik matematika duten datuen analisia egiteko erabili daiteke, ingeniaritza paneretan diseinua optimizatzeko, teknologia simulazio digitalak egiteko eta artea emaitzak modu bisualean komunikatzeko. Laburbilduz, artikulu honek erakusten du energia eguzkia bezalako gai erreal bat erabiliz posible dela ikasleen gaitasun zientifikoak eta motivazioa garatzea eta ikuspegi sozial eta diziplinarteko batekin proposamena ere aberatsagoa bihur daitekeela. Eskerrik asko.